Gaur egun euskara ikasten duten pertsona heldu gehienek euskaltegietan ikasten dute. Klase presentzialez aparte ordea gero eta eskaintza zabalagoa dago euskaltegietan, ez da bertso? Bai, azken urtetan hola euskaltegi gehienetan autoikaskuntza ere erabiltzen dugu hola ikasleek euskara ikasteko eta zer autoikaskuntza ba hitzagia pistatxo bate bate digu, ez? Auto horrek ikaslea bakarrik ikasten du. Ordenagailuaren aurrean, hor ikusten dugun boga sistemaren bidez, ikasten plataformaren barruan, ordenagailuaren aurrean, bost bat ordu gomendatzen diogu egitea astean, eta bueno, hor lantzen ditu idazmena, entzumena, irakurmena, gramatika ere lantzen du, eta gero hori guztia osatzen dugu saio presentzial batzuekin. Eta zuk zurinez, zergatik aukeratu zenuen autoikaskuntza? Ba, ni aukeratu dut autoikaskuntza nire lanen gatik, azken finean, ba, aztrenetik ostiralea ea ordu piloa tematen dut lan egiten. Eta gainera, ba, izango naizenez, ba, denbora gutxi izango dut eskerrik asko. Eta orduan, ba, hori, interneten bidez ikastea, ba, egokia, iruditu zitzaidan. Eta nola banatzen duzu ikasketa denbora? Ba, astean zehar eta baita ere asteburuetan, bost edo sei ordu ikasten. Zuk ala ere euskara maila polita daukazu? Bai, euskaraz ikasi nuen, baina gero unibertsitatea eta nire egunerokotasunean ez dut asko hitz egiten edo nahi dudana hitz egin. Orduan nire maila berreskuratzeko ideia proposa iruditu zitzaidan. Aizue, eta zuek baldakizuen ordaindik Borthwick? Ez. Ez, zer da hori?